Lokalbide programari esker 10 negozio berri zabaldu dira 2022an zehar. Programa hau 2021an martxan jarri zenetik 15 establezimendu berri ireki dira Bermeon. Lokalbide ekimen honen helburua da Alde Zaharra ekintzaileentzako gune erakargarria bihurtzea, jarduera ekonomikoa sustatzea eta Alde Zaharra bera bizi berritzea. Kepa Zumetak merkataritza zinegotziak adierazi duen moduan, Lokalbide programa garatzen jarraituko dute datozen urteotan ere. Gainera, ekintzaileentzako hobari fiskalak eskaintzen ere jarraituko dute. Ekimen honen bitartez, negozioak martxan jartzeko baldintza jakin batzuk betetzen dituzten herriko Alde Zaharreko lokal hutsak identifikatzen ditu Bermeoko udalak, jabeei programara atxikitzeko proposamena egiten zaie eta atxikitutako lokal hauek ekintzaileen eskura jartzen dira euren negozioak bertan garatu ditzaten. Hau da, udalak bitartekaritza lana egin du. Jabeei euren lokalak alokatzeko laguntze eskainiz eta ekintzaileei negozioak zabaltzeko edo bertara mugitzeko aukera eta laguntza ekonomikoa emanez. Hau guztia lortzeko Bermeoko udalak 34.980 euro bideratu ditu diru laguntzetan. Laguntza hauek ekintzaileei eman zaizkie eta alokairuaren parte bat ordaintzera bideratu behar dituzte. Itsasontzien, alokairua, souvenir denda, artea, diseinua eta lore dekorazioa, Afrikako produktuen elikadura denda, Asaskalen estetika zentro bi, bizartegia, apartamentu turistikoen kudeaketa, maskoten autogarbiketa integrala eta burdin bobinen salerosketa eta burdin arosteko aholkularitza zerbitzu bat dira zabaldu diren negozio berriak.